Ai, nola nabaritzen diren nerbioak ere bakesteitzen. Bueno, bigarren hautagaiari tartea zabaldu behar diogu. Gipuzkoarrak dira zabaldu atea hori. Duela 16 urte sortutako taldea da. Adin ezberdinatako taldea, partaideak dauzkagu talde honetan. Eta esan behar dugu batzuek, esan dezakegula bizitza osoa daramatela abesten. Bueno, gauzatxo bat kontatuko dizuet. Hemen pertsona ezagun bat ikusten dut, baina hobe bideo hau ikusten baldin baduzu. Hernaniko taldearekin gauza asko bizi izan genitun ojapideien, eta oso esperientzia polita izan duzan. Beraz, errepikatzea erabaki dut beste talde batekin. Jaun Andreok, zuekin Orioko Salatxo taldea. Ojapide! Guri jotarragea, beto-betuak, esan leike gaine gure odola orilla dela, eta beti traineruen alde. Orioko taldean, 30 urtetik 30 urtetako bitartekoa gaude. Da gure reportario edo, klasikoa da. Baita, kantu modernoke? Igorrek lehengo edizioan parte hartu izana beste talde batekin guri ondo etortzen zaigula, bere esperientzia hori, lasaitasun hori guri transmititzen zaiatu dalako eta konsegitu durako, lasaigo gaudelako. Epaimahaiaren kritikak inongo arazorik gabe taldeak hartuko ditu. Oraingo hontan uste dut oso urruti iritsiko gehala. Aupa Orio! Igor! Kaixo. Gauon, baina berriz hemen ere, Berriz ere. Mendekoaren bila etorri zara? Mendekoa ez. Piskat Orioko taldeakin esperientzia probatzea. Bai. Bai. Probatuko duzu, zure tokira mesedez. Igor berriro baina oraingo honetan Orioko taldearekin, Hernanirekin lortu etzuena lortuko ote du, oraintxe bertan ikusiko dugu. Afrikako erritmoak hemen, gure platoan, Orio eta Dubula. Sacanan tiro, upete l'interomo. Sacanan tiro, upete l'interomo. Cabut guamo, bom, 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 bom. Chica! Dupula para Chico dupula, Dupula me mata dolore yo nunca. Dupula para Chico dupula. taldea, Dubula, Igor eta
Aizu, Afrikatik behintzat etorri direla, uste dut, Musa eta Richard, bai. Bueno, eskerrik asko natortzeagatik, Ojapidei bidean casting honetan zaude, eta zuk ja, ohitura daukazu honetan. Bueno, ohitura ez da inorrexia. Ez da. Beti nervioa daude. Bi berriak dira, baina bat aspaldiko laguna, ez da? Beira, zenolako irrifarrea duen. Berari tokatzen zaio, Inigo Arbiza. Ze sortea izan dudan. Gabon, Igor! Gabon. Plazera handia da zuen ben ikusteak esan, oso, ez dakit, gustora geratu ginen Hernaniko kantuztalearekin eginako lana eta gero, eta netzako plazerra da zu berriz hemen ikustea. Ze niri asko gustatzen bai zaitzuk nola zuzentzen dituzun taldeak. Hori, esan egin behar izut, zuk jakin ezazun bada ezpadare, zalantzarik izango batzeno, argi daukat hori. Beste kontua da, hemen dagoena, beste talde batekin etorri zara, esan duzu gainera lehen bideo horretan, urrun iritsiko azaretela. Ez dakit, ikusi beharko dugu. Lehenik eta behin, gauza pare bat, koordinazioa. Koordinazio hitza ezinbestekoa da. Hemen parte hartzeko afinatu behar da, enpasatu, baino koordinazioa behar da. Deskoordinaketa ugariak izan dira, pentsatzen dut igualala, ez dutela ohituta kantatzen eta mugitzen eta dantzan aritzen, zeinean, aldi berean. Beraz, deskoordinazioak izan dituzue zentzu horretan. Gero ere, ritmo, ez dakit, norbaitek galdu inda, ez zaitu sarki geratu zer pasaden, baino horregatik Igorren zuzendaritza ona izan da, ze berriz ere berreskuratu du ritmoa eta tempoa eta atera zara, sartu zaren batxe hortatik. Amaitzeko pare bat gauza, sopranoak oso ahots bikainak, baino forte-forte kantantzea denbora guztian ez da beharrezkoa. Noizien behin ere pixka jaitxin behar da, volumena. Eta zentzu horretan, ni pentsatzen dut oso talde sondoa zaretela. Ikusiko dugu? Ikusiko dugu, baina zer uste duzu? Inigok esandakoaz? Bueno, arrazoia daka. Koordinazio gauza batzuk izan ditugu, baina, bueno, saiatu gea aurrea jarraitzen, eta nahiko ondo ikusi ditut, baina, bueno, gauza batzuk egon daria. Igor, konfiantza daukagula. Zuk uste duzu kastina gaindituko duzula? Pasako duzula gaurko kastina? Gutorgia esperientzia bila, baina pasatzen badeu, pospozik. Ederki ez da. Eta zer uste du Jose Mendizabalek? Kantu polita izan da, niri asko gustatu zait, ikusgarria ere bada, eta autelista programa bada. Egin duzuen alegina, bi lagun hauek ekartzen, eta nolabait hori Afrika hartzen, eskertzekoa da. Dena den, gehi horitzen zai, behaiek Euskaldun din dituzuela zuek Afrika hartu baino. Esan nahi dudana da, jak ekarri dituzuen agian gehiago aprobetxatu beharko zenukete beraien sena edo erritmoa, bai? Eta beraien gandik gehiago jaso, beraiek zuen gana eramatea baino. Bestela, alegina polita izan da, gustatu zait, baina deskoordinazio horiek eta zuzenduta. Alegin polita izan da, baina badakizu kastin batean, alegin guztiak egin behar direla. Ensaioan oso ondatea da, baina gero nervioak. Baina ensaioa ez dugu grabatu, pena. Igor, eskerrik asko, zorte hon, Orio, zorte hon!